Kaixo, Drivek balio du artxiboak gordetzeko. Kargatu fitxategia eta hautatu nahi duzun artxiboa. Baina dokumentu bat kargatzen baduzu, normalean dokumentu hori Word formatuan dago. Eta Word formatua Driven edita ezina da. Idazten dut, baina ez dit usten. Nola bihurtu editagarria Word dokumentu bat? Pasatu doc formatura. Nola egiten da hori? Bi modu daude. Hemen Driven klikatu eskuineko botoian eta esan ireki Google dokumentuarekin. Hau modu bat da, ikusi duzu ez da? Hemen orai, bai, idaz dezaket. Edo, ezabatuko dut hau. Edo, ireki dokumentua, pantailan agertzen da, edita ezina da, baina goiko lerroan ireki honekin agertzen da. Klikatu eta ireki Google dokumentuarekin. Gauza bera egin du, bihurketa egin du, orain bai, dokumentu hau editagarria da. Ixten badut, biak ditut hemen, bata Word formatuan, bestea doc formatuan. Hau editagarria da, hau ez. Kontuz, bi dokumentu desberdinak dira. Beraz, hau editatzen badut, aldaketak hemen ez dira isladatuko. Elkarlana egiteko, partekatzeko dokumentu bat, ez partekatu Worda edita ezina delako, baizik eta partekatu doc formatua eta egin elkarlana. Eskerrik asko, agur!